la, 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 la. La donna è mobile, qua più mal vento, muta d'accento e di pensiere. Sempre una mobile, leggiandro viso, il pianto Hau, zer den? Bai. Hori txaiakin nahi diagu guk. Pelas, Madonak mobila daukalako ez da horren besteko eskandaloa dela behar, Madonak mobile! Ni kantatzen ari naiz. Kontxo, kokorikoka harintzela uste genian. Enitzen kokorikoka ari, hau omenaldi bat zen, Mirri. Omenaldi bat. Noski, oio sarren omenaldia. Mirri eta Txiribiton, gaur Gaiarre antzokian gaudenez, Julian Gaiarre etorri zait burura. Jule. Zuek biok zuzuet, jakingo nortzen Julian Gaiarre, ez da? Esango dizuet, Julian Gaiarre zen Nafar kantari ospetsua. Arek mundu osoko plaza eta antzoki eta operarik garrantzitsuenetan kantatu zuen. Zer? Ez, Nafarra zen, baina ez Iruñakoa. Erronkarikoa zen. La donna è mobile, qua più mal vento, muta d'accento e di pensiere. Sempre una amabile, leggiandro viso, impianto in viso. Alto, Zirri? Isilduko laiz? Ai? Zergatik isildu behar du nik? Zuek biok esan didazuelako? Ezpa! Ni ziur nago hemen ditugun lagun haue guztiak nire ahos paregabe hau entzun nahi dutela. Ez aldala? Mil esker zuen insistentziagatik. Mil esker. La donna è mobile, qua più mal vento, muta d'accento e di pensiere. Jakin aldatik ez gertatzen den hemen. Isier, hau da kulpantea, Horrela kantatzen jarraitzen badu, antzokian goitik behera eroiko zegu. Isiar, zuk baldakizu nortzen Julian Gaiarre? Jakina, erronkariko kantari famatua. Entzun ba. Ni gaur, antzoki honetara etortzean, Julian Gaiarre sentitzen naiz. La donna è mobile, qua più mal vento, muta d'accento e di pensiere. Sempre un amabile, leggiardo viso, impianto in viso. Txirri, isildu pixka batean. Begira, Txirri, hemen gaudan guztiok zera pentsatu dugu. Biziki ongi abestun duzula operan, baina hemen abestu ordez zergatik ez duzu etxeko dutxan abesten. Ezpa, kantatu egingo dut oraintxe bertan gainera. Abestu. La donna è mobile, Mirri eta Txiribiton, volumena jetxi. Muta dall'on. Txirri, volumena jetxi. Segi kantatzen, volumenik gabe ordea. Tira, Txiribiton igo jozun, volumena pixkatxo bat. Zergatik egin didazuen eri hau, nik ez dut merezi, kontxo. Begira, zure volumena errekuperatu nahi baldin baduzu, pixkatxo bat, etzazu gehiago abestu, bai? Zerrez, inoiz ez. Bueno, bai, kantatu dezakezu, baina ez horrela betiko eran, ez? Era penagarri horretan. Penagarria ni? Bai. Eta beste zerbait beste era batean kantatzen badut, itzuliko didazuen nire volumena? Oraintxe bertan. Bat bi, Beno, eta ze kantatuko dugu barduan? Jopelas, 1, 2, 3, 4 eta 5. Bai! Horixe bai, Txirri! 1, 2, 3 eta 5! Txirri!
bizi. Ibilarinka 5 kilometro, ni neurtuko ditut kronometro. Idolari lirainak, txano bizi. Eta orain, adiskide berezi bati egin nahiko nioke dei. Normalean lagun batekin etortzen da, batzutan Lester tximuarekin, beste batzutan makinekin, eta gaurkoan zerbait bereziak karri nahi omen digu. Baldakizuen hortaz ari nahi zen? Datorrela, Elbi! Kaixo! Arratsaldeon Isiar. Arratsaldeon, hau da liburu pila dakarzuna? Ba, begira, Amonaren ganbaran egoin naiz eta liburu hauek guztiak aurkitu ditut. Ikus ditzaket pixka bat? Ba, nebazu, bai, begira, nahi duzuna, ber, zer dagoen. Hau norena den? Zan, nere Amona oso abenturalzale hona zen. Bai? Bai. Eta beste hau? Hau, hori da liburu berezi bat. Begira ber zer jartzen du hemen, aber, irekiko dugu pixka bat, aber, zer jartzen du. Arriskutxo da hori. Ba, ezke gertatzen dira, nere Amona magoa zen. Txan bezalakoa. Bai? Bai. Bira, oso gauza politak ekarri dituzu, baina nik eraman egingo dituzte, arriskutsuak izan daitezke hemen umientzat eta... Barkatu Isiar, baina eraman hau eta ni besterekin geratuko naiz. Bai? Bai. Bale, bela xenator, gero? Bai, agor Isiar, agor. Oso polita da. Bueno, mirari laron, ze gertatzen da. Laguntxo! Zer da? Badirudi hemendik datorrela. Laguntxo! Ze jartzen duen. Hemendik dator. Laguntxo! Zer izango da? Laguntxo, mesedez. Orain! Galuen arnazalteko gogoa. Arratsaldeon. Nun nago? Ea zauden, ba, esango diogu, ze hirian dago gure liburua? Iruñan noski baiez, horregatik txorizu zaina dago eta. Haizu, bai, garaukazu txiklerik? Txikle bat, gai, ba, kasualitatez hemen badaukat zerbait, etxoin pizka bat, emango dizut, asko gustatzen zait, txiklea, ireki haua, gehiago, horrea. Ai, behatxa, behatxa meseder, nintazkoa zer! Barkatu baina, izerditan blai zaude, gai, zorroan, izugarrizko beroa egiten duta. Ez kezkatu, nik legortuko dizut. Txoen pizka bat hemendik, haber, ze ondo, pizka bat hemendik, ze ondo, eta betik, haber, haber. Gehiegi. Ez kezkatu. Orain,
orain liburua hobeto zaude, ez, orain askurea daukat. Askurea, eta nun, egianen aurrean, keskatu, putz egingo dizut. Ez, fuerteago. Fuerteagoa, gauza bat ingo dugu, denok elkarrekin 3 arte kontatzean, fuerte, putz egingo diegu, bale? Venga, ba, 1, 2 eta 3. Ez, fuerteago. 1, 2 eta 3. Bai, fustu egin bai, baina ez borta txistua. Ba, gauza bat egingo dugu, atz egingo dizut. Txonpizka bat. Txif! Ze ondo. Barkatu bainan, umeek ez zaituztet ezagutzen. Genetan? Ez, haibez zu, nun bizizea. Ni gizi naiz, udal liburutegian. Udal liburutegian. Eta bakarrik etorri zea? Ez, etorri naiz nire Andre Gaiarekin. Zure Andre Gaiarekin etorriz. Eta nola da, nolakoa da? Oso polita, gai. Narraski eta argazki asko ditulako. Eta frantsesea da. Frantsesa, gai. Eta zuk, frantsesek hitz egiten duzu? Ez. Eta nola ulertzen duzue? Nire anaiaren gitartez. Zure anaiak badaki frantsesez hitz egiten? Noski, iztegi badelako. Eta zu zer zea? Ni? Bai, zer zera zu. Begira, liburu guztiak dira mota bestekoak, bestelakoak, adibidez, amodiozkoak, abenturazkoak, zu zer zea? Zer gertatzen? Ez dakit. Ez dakizu, ez dakizen aizen. Baina, edo non baita izango da iratzita, adibidez, hemen, begira, nun, hemen. Bai, hemen jartzen du barre liburua. Orduan zuzea, barre liburua. Eta zure barruan, txisteak, ipuinak, marrazkiak, pixka bat denetatik daude. Baina erraroa da, zer, zure horriak utxik daude. Benetan, zuriak daude, zuriak. Eta zer egingo dugu gure barre liburua betetzeko? Ez dakit zer egingo dugun. Nik badakit zer egin genezaken. Zer egingo dugu? Begira, aurreko egunetan aritu naiz kontatzen, telebista ikusten dauden guztiei, nola Eurodisneyra joateko, guri marrazkiak, olerkiak, txisteak eta abar bidali behar dizkiguten. Eta begira, zelako marrazki politiak, eta olerkiak eta abar jasotzen ari garen. Adibidez, begira, ikusten dituzue marrazki polita hauek, ezta? Hemen txiribiton margotuta dago. Txiribiton? Eta hemen atzean txan magoa margotuta dago, mirri eta barre busa eta bar. Eta horrelako mordoa jasoitugu adibidez, 3 bidali dugu Ainhoa Elola Izagirrek honako marrazki hau ikusten duzue. Ze gauza politak, ez? Txisteak, ipuiak, olerkiak denetarik ari gara jasotzen eta guzti hauek hemen gorde ditzakegu. Ze ondo! Bai, begira, hemen txesartuko ditut. Txapizka bat, hori da. Olain gai, getetzen ari naiz. Horrelaxe, eta zuek ere bidali, eta sartuko ditugu guztiak hor. Nora bidali barritu zuen? Euskal Telebista, 9. postakutxa, 20.080 Donostiara. Eta bertan zuen izen abizen, elbide eta telefonoak nahi ditugu. Bai, badakizue, 2 bidaia zozketatzen ditugula, 4 pertsonentzako Eurodisneyra. Bidali, ta zorte hon, ta zuri mila esker Elbi. Eskerrik asko. Ongitarri, aio. Aio, agur. Guazen ba. Beno, Elbi eta gure lagunak izan ditugu hemen, eta zozketako kontuak ere aipatu ditugu, Eurodisneyrako bidaiak, eta orain jolas egin behar dugu. Eta jolaserako beroketariketak interesgarriak dira. Zuek egin nahi alduzu beroketariketarik? Lagunak presta zaiteze, izan ere
Iruñaldeko guraso eta aurrekin txikitxegokora joan behar dugu. Guazen, txikitxekora! Badator barrebusa, izue! Hemen da! Txiribiton gidari duelarik, Iruñaldeko guraso eta aurrak. Arratsalde on denoi. Eskerrik asko Txiribiton. Kaixo, zatozte ona, zatozte. Arratsalde on eta ongi etorri gure seikote honi. Kaixo, hemen Aizea eta Josemari ditugu. Arratsalde on. Zuek nongoak zarete, Aizea? Agur Txiribiton. Nongoak zarete? Txantreakoak. Eta Aizea, pentsatzen duzu ona irabaztea etorriko zinela, baina horretarako prestatuta etorri behar da. Ze ariketa egin duzu, ona etortzeko? Ezer. Ezer ez? Eta hola irabaztea pentsatzen duzu? Sorte bizkatekin akaso, ezta? Ba ongi etorri aizue, bikote horia dugu hau. Bikote berdea ere, hemen dugu. Karmele eta Beñat, eta beren jarraitzale xutxuak Elizondotik hor, balkoi horretan. Kaixo! Kaixo. Nungoak zarete zuek? Zuek ez zarete Elizondokoak nahi zuen jarraitzaileak ala diren? Nungoak zarete? Iruñekoak. Iruñekoak, bertakoak, ez da? Eta zuek prestakuntzarik induzue? Hau da, eberesten izan zarete, ez dakipa, bakizu pixkat berotzeko, eta... Ez. Beno, taula irabaziko dute hauek? Auskalo. Bueno, txala handi bat dauei! Afizioa, nola antzomaten duen. Eta bikote arroxa dugu honako hau, eta izen komplikatu xamarra du gizon honek, Txepillo. Eta Jon. Kaixo. Eta zuek nungo tarra zarete? Egilorkoak. Eta zuek prestatuta etorriko zineten, zenbat liburu irakurri duzu hona etorri aurretik atzotik aurrera? Gutxi. Bueno, hau da ikusmira daukaguna. Batxala handi bat hauei ere eta ongi etorri. Bueno, libururik begiratu ere egin ez da duzu, orain gurasoei begira jarriko ditugu, baina ez liburuei. Pantalla bati, telebistari begira, bideoa ikusi behar baitugu, zatozte txikian igana, eta hurbildu izan ere txiki hauen kontuak entzun behar ditugu eta orain. Gu Iruñekoa gara eta barrebusara etorri gara. Hau Yamaguchi parkea da eta hemen jolasten du. Han ikusten dela planetarioa da. Nire aita 36 urte ditu eta fontaneroa da eta egiten dituzulak horrela eta kotxarekin egiten da. Nire ama 39 urte dakata eta lorera saltzen ditu denda txiki batean. Eta krabalinak eta margaritak saltzen ditu. Nire aitak 56 urte ditu eta eskolan lan egiten du. Bera aurre lan gehiago esaten di egiteko eta matematika irakasten du. Entzun ditugu, entzun beharrekoak. Hemen lana exigitzen eta bestea fontanero eta loreak saltzen. Bueno, dotore, egia esan aldute guztia. Urteetan eta seguru gehiago esan dutela. Bueno, orain jartzaitezte, eta leheno esan badugu beroketarik eta egitea importantea dela, izan tiroiik eta horrelakorik gertaz dadin, egin behar ditugu beroketariketak, hemen ditugu gure laguntzaileak, eta zue dena zutitu, bestela akaso zuei tiroiik emango dizu, eta zuei ere, altxa guztiak eta etxeetan zaudetenak ere zutik saltoka ikusi nahi zaituztet. Ia, txiki-txikoa! Txiki-txoko, txiki-txoko, txiki-txoko. Espezial! Mi esker laguntzaileek eta zuek eseri zaitezte. Eseri lasai. Hartu lekuak. Lehendabiziko probarekin hasi behar dugu eta lehendabiziko probak zarata jarraitu du izena. Horretarako gure laguntzailea den Nuriak helduei
begietakoa jarriko dizkie, tapatu ingo dizkie alegia, eta txikiek zaratak egiteko tresna batzu dituzte. Hasteko, aizea, zuk bozina bat daukazu. Erakutsi nola egiten duen bozina horrek. Aitak hori jarraitu beharko du. Ia, Beñat, zuk zer duzu eskuetan? Zer duzu eskuetan, erakutsi? Zintzarria. Jozazu zintzarria, ia. Horrela, hori da amak jarraitu beharko duena, Karmelek. Eta Jon, zuk zer duzu eskuetan? Karraka bat, ia, astindu zazu karraka hori. Hori da jarraitu beharko duena bere aitatxok. Beraz, gu hemen pelotatxo batzu jartzen ari gara, eta bakoitzak bere koloreko pelotatxoak bildu beharko ditu. Bere aurrek, bide hori erakutsirik, jartzaitezte aurrean, txikiak, jarri aurrean. Eta badakizu zer egin behar duzen, ezta? Erakutsi zuen gurasoei, nik bat bite hiru esan dakoan, zutitu gurasoak, zutitu, eta, bueno, bat, bi, eta hiru! Horiak ondo dabiltza, beste bat aizea, beste hartu behar du. Bina pelota direta. Hori da, talde arroxak ere hartu du bat, okerrezanago. Ui! Horikoek hartu dituzte, zure lekura. Jose Mari? Bai, erori zait, baina. Oi, Jose Mari, oixe. Bueno, talde arroxakoak ere, iritsi dira talde arroxakoa lehendabizi, talde horikoak bigarren. Bueno, puntuak eta bateko garaia da, eta 0 kilometro talde berdearen zat, kilometro bat talde horiaren zat, txalo batzuk gaizue. Eta Karmelo dugu bai, bereziki. Eta 2 kilometro talde arroxaren zat, denda biziko heldu baitira. Oso ongi. Bueno, jartzaite zure lekuan Jon, eta harritzazuen mailuak kaskarrekoak emateko unea iritsi baita. Horrek zesan nahi du, galdera azkarren unea dela. Presta altzaudete gurasoak, belarriak garbi, eta ahoa mingaina astintzeko prest. Bagoa lehendabiziko galdera. Zurekin hasiko naiz, bai? Brokolia berde koloreko fruta bat da. Bai. Ez, barazkia da. Ez da fruta kaskarrekoa. Bai. Hortzadarrari Erromako zubia ere deitzen zaio. Zurekin ari naiz, Bai. Hortzadarrari Erromako zubia ere deitzen zaio. Bai. Bai horixe. San Fermin txiki eguna batez ere Aiton Amonentzat izaten da. Ez. Ez. Sueltoan neskek bakarrik dantzatu dezakete. Ez. Ez. Taures Zurdos Iruñako musika talde baten izena da. Bai. Bai! Mokordo berez pixu neurri bat zen. Mokordo bat 200 gramo. Ez. Ez hoxe, dotore! Bena, Karmele, zure txanda da. Talde berdearen txanda zuzen. Ia, prest? Bai, Beñat prest da behintzat mailu hartuta, Mangoa ere berde koloreko barazki bat da. Bai. Ez, mangoa fruitua da. Amaiur lixiba baten izena da. Legia. Ez. Aralar mendikate eder bat da. Bai. Telefono mugikorra berez joan den mendeko asmakizun bat da. Bai. 2001 urtean gaude. Herri berri edo oliteko gaztelua joan den mendekoa da. Ez. Txotxolo bizkaieraz matxitxako esaten da. Bueno, bat intzazu badenok. Ongi aritu da baino. Beno, prest? Bai, ja talde horikoek zerra esaten diguten. Kirtena fruta fresko exotiko bat da. Ez. Ez. Irrintzilaritza konservatoriotan erakusten da. Ez. Oraingoz ez behintzat. Arturo Kampion euskaltzale eta historialaria Iruñean jaio zen. Bai. Bai. Lizarratik pasatzen den ibaia Bidasoa da. Ez. Azkarra dugu hemen jendea, Iratiko baso Europako pagadirik handienetako bat da. Bai. Bai. Eiffel godorrea Eiffelen dago. Ez. Bikain guztiak asmatu ditu. Puntuak emateko unea da.
Eta berriz ere uste talde berdea geratuko dela kilometrorik gabe, Bera 0 kilometro talde berdearen zat, kilometro bat talde arroxaren zat, eta 2 kilometro talde horiaren zat. Zatozte txikiak nirekin, utzi mailuak eta zatozte txikiak nirekin. Izan ere, proba gozo batera egin behar dugu orain eta txikiak. Zatozte, guain zuen uneiko berena datorreta. Beno, esplikatuko dizut, begiratu aurrera denak, ikusta itzaten. Begira, orain, tartan jauztiketa egin behar dugu, Diana deitzen diogu joku honi, eta gurasoek beren burutsuak atera beharko dituzte bazuloietatik. Gurasoak, zutitu eta preste, hartu zuen lekuak. Gorraize pixka bat daukat hauek, Bueno, nire lagun hauek tarta ban hartu beharko dute. Aize, hartu tarta bat, Beinat hartu beste bat. Ta Jon, zuk ere. Hartu eta etxoin hemen, Badakit irrekitan zaudetela baino. Ia, aizea, hartzazu lehendabiziko puntua. Nahi duzunean, bota zazu lehendabiziko tarta. Ia, esmatzen... Justu. Oso ongi, txalo bat. Ia, nahi duzunean bainat, bota zazu, amari bota jozu. Ia. Bueno, Jon, eta zure txanda da. Ja, zatozte txikiak, torri gana. Ai, begiratu baiten dioetak. Oi. Nahi duzunean, Jon. Opa! Erdi aizue! Oso ongi, hartu tartak, hartu berriro. Hartu, bigarren txanda da orain. Eta, bueno, batek asmatu du, baina orain gertuago jarriko gara. Hori da, aurreago jarri bai, hori da. Ongi izado da, izea. Bota itatxori. Bota. Iopa! Eman dio, kokotzean eman dio. Bota ba. Oi! Bota. Ja? Iopa! Oso ongi! Bueno, garbitu zuen buruak, garbitu. Eta eraman dezatela gure panela hau, eta puntuak eta erreza daukat, aizue. 0 kilometro talde berdearen zat, kilometro bat talde horiaren zat, eta 2 kilometro talde arroxaren zat. Zatozte denak aurrera, zatozte. Zorain, markagailuak nola geratzen diren ikusi behar dugu, eta tamalez, baina nik uste hobe beharrez ere, tartazoaz libratu zara behintzat, Karmel, eta 0 kilometrokin geratu zaigu talde berdea, Karmel eta Beñat, 4 kilometrokin Aizea eta Josemari, talde horia, eta 5 kilometro talde arroxak, Jon! Berron dizuela, hemen dut zure laguna sariekin. Barrezale txartelak oroigarriak, liburuak, denetari dakarte, eta gure talde arroxaren zat, asteburu bat, edozein nekazal turismoan, Euskal Herriko edozein nekazal turismoan, pasatzeko aukera. Guzti hori eroskiren eskutik. Goza ezazuela, eta txalo bat eskatuko dizuet, Iruña aldeko guraso eta aurrentzat. Txalo hori bat. Aizue, kontu bat, nahikoak eskatuta nago, Ui, badakizue, zer entzun dudan? Zer? Osasunari izena aldatu behar diotela. Badakizue zeizen jarri nahi dioten? La salud. Bai? Allá cuidaos. Zer?
Zuek uste duzue, Osasuna bigarren mailara jaitsiko dela? Osasuna bigarren mailara? Aia, kuidauz. Baina, txirri adarra jotzen ari zaigu, Txirri adarra jotzen ari zaigu, Zezu iruditzen? Txiriton, zerbait egin behar diogu. Atximurketa, Aia, kuidauz. Jopelas. Jota dago txirri, Birri, txiribiton, nik esan nahi dizuetan gauza bakarra da, aia, kuidauz kantatzeko gogo izugarria daukadala. Jopelas, eta esan dakik hori beste modu batean esateen? Ba, aia, kuidauz. Daritzen gara goxokiak aten, Komeriak ditugu hortzatxoak zaintzen, denak galduta ere eskarak eskatzen. zein da gure leloa. Asteburua maituta eskolara buelta, Gure kalbarioak askenik estuta, baina ezin egon bat beti ozpinduta. zein da gure leloa. Dutxatu behar dugu ia egunero, Jaboia begietan sartzen zaigu gero, baina gure negarrik ez inork espero. zein da gure leloa. Katarroa rapatu muki eta guzti, Doministikua egin taurrekua busti, edukazioneko gauza ez dirudi. zein da gure leloa. Begira, izue gauzatxo bat pentsatu dut. Ia, konbentzitzen zaituztedan, begira. Orain, bi patinete dauzkat hemen eskura, baina zera pentsatu dut. Aiaku idauz zuei abestu eta ni bi patinetekin geratzea ongi iruditzen altzaizue. Zuek tontotik bat ez daukazue, Bueno, borduan atera itzazue txartelak, eta aizeari esango diot lagun diezadan, zenbakiak atatzen datorrela aizea. Kaixo aizea, lagunduko didazu mesedez bi zenbaki ateratzen. Ia, prestal dituzue txartelak? Ia, nahi duzunean atera bi zenbaki. 5, 6, 1, eta 9. 5 eta 19. Atera beste zenbaki bat aizea. 0. 2. Eta 21 da beste zenbakia. Bi zenbaki horien jabeak hurbildu daitezela mesedez gugana.
Aizea, ba eskerrik asko zure laguntzagati, bai? Mi esker. Agur. Eta, orain bai, patineteak ikusi beharko ditugu, datu zela ziztu bizian patineteak, Iruñatik barna ibiliko dian 2 patinete zoragarri horiek. Nuria eta Olatz, ja izugarrizko kailua dute patinetekin, Bueno, ba, hemen datoz, sarien irabazleak. Hemen dira biak. Datozela. Igo! Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon bikote. Torri honea. Beno, jakin dezagun nortzuk zareten eta nondik zatozten. Joritz Iruñatik nator. Joritz Iruñatik, eta zu? Elizondo. Elizondotik, beinaten lengusua. Ara, hor leno balkoitik animatzen aritu direnak. Bueno, ba, ze sortea, ezta? Elizondora patinetean joango zara? Bai edo ez? Ez. Bueno, ba, zuretzako hartzazu, eta bueno, ba, Iruñako kaletan zezenen aurretik datorren urtean, korrik ebili ordez, estafetan gora, patinetean, ezta? Bai. Bueno, ba, disfruta zazuela, eta ongi izan, naizue? Engainatuko nitulakoan, baina azkenean patineterik gabe geratu nahi zaizue. Eta Iruña esaten aritu gara, Iruñako kontuak, zezenak, eta abar. Iruña niretzako hiri magiko bat da. Eta gure saioan magiarik inork baldin badu. Nork du magia gure saioan? Datorrela da, txan, magoa! Eskerrik asko, Iruña. Eskerrik asko. Beno. Arratsaldeon. Ondo? Miatu ikusi? Karta osorik. Bueno. Zer moduz, dikoa, arratsaldea? Ongi? Beno. Bai. Zema jende daukagu hemen. Zer moduz? Ondo itxoin baten bat bilatzen nahi naiz, baina... Izena? Bai, lagunduko aldiazu. Txalobera bat, eman eskutxua. Haure, pasa. Esen diazu, Inigo. Inigo irekin ez?
Ordu nerezkerreta etorri gana, Inigo. Oso ondo, bitu, kartekin hasigea, eta kartarekin jarraituko dugu, baino kasu honetan, karta handia, Mago normalian pokerreko kartakin gabiltzau, baina gaur ekarriet baraja klasikoa edo espainola. Ondo? Adi, aurrez aurretik, eta baraja iriki baino lehen, beste gauzatxo bat azalduko ez. Sobre bat. Sobre honen barruan, karta bat sartu dut. Bai? Eta, sobre eta karta, hementxe utziko dut. Azken momentu arte horre hongo da. Zertarako zergaitik, Inigo. Eta lagunak oantxe ikusiko zuten. Baraja bat, baina gauzak areagotzeko, baraja xelebreado bitxia. Baraja erdia, eta baraja erdia. Baina hau esango du, azetxapuza. Beitu, zertarako indu, beitu, Inigo. Denak nastuta eta denak ezberdinak. Hoi bai, Inigo, karta bat aukeratuko du. Adibidez, hemendikan, itxoin, eta txan beste bat, zesta dezu. Itxoin, buelta mateko. Lehenik, txanek aukeratuko du, eta ondoren Inigo. Bai, hoi ingo dugu? Adi, Beitu, kartak, mai gainean, adi. Bat, nondikan aukeratuko, eta hemendikan edo hemendikan? Hemendikan, adi, Bat, bi, eta hortxe, beitu. Ikusten da? Karta erdi bat aukeratu dut. Ondo, karta erdia hementxe utziko dugu. Ikusten da? Bai, Inigo, karta erdia aukeratu dugu. Hemendikan, karta pilo bat zeuden, eta bakarri bat aukeratu dugu. Oain, Inigo, askatasun osoz, beste bat, ikutu karta bat. Oi, aldatu nahi duzu? Ez, seguro? A ber, bakarrik, oie, hartu karta, utzi hemen, mai gainean, tak? Oso ondo, bi karta ditugu. Bat, eta bat. Ondo, Inigo, hartu zeure karta, eta buelta erdia eman. Ikusiko ez dute. Hartu, eta erakutsi. Oso ondo! Iruko makila. Bai, bueno, bakizuten nola dijoa jokua, ez? Inigo, hartu horrela karta, jende ikusi ezan eta... Badiruti, gezurra dala, baina Jan Andreok, beste hainbeste karta ukita, eta bigarren lekuan hartuta, Uaa! Txo! Inigo, zein dezu ba? Iruñaino etorri, eta horrelako hanka sartzea. Itxoin, Inigo, euki horrela karta, tak? Aber, nola eukitzen dezu? Osondo! Bueno, hemen dao, egoi ez da karta, hoi da, naste borraste bat, baina hasieratik esan dugu, hemen predikzio bat zeola, aurreta horretik sartutako karta, eta karta Arratsaldeon. Magia sinisten dugu! Eta Euskal Herriko hitz magikoak, Artxila Mortxila! Bai! Berdina da! Oain bai! Eskarrik asko, tergena! Nik, Inigo! Eta gurtu, ni bezala! Eskarrik asko! Zoaz maitia! Oida! Bueno, eskarrik asko Iruña! Eta eutxio ellari! Agor! Hurrengo arte! Agor!
Hemen, birus musikala dago, Lehenago txirri, gaiarren imitantzak egiten, eta orain txiribiton, turutero. Txiribiton, xertzen pieza hori, pintxo edo pintxo. Entzun aldu zue? Inbidia dudala, inbidia. Txiribiton, gauza bat esan behar diat, argi eta garbi. Ni artista handian hauk, alor guztietan, Eta, turuta jotzen paregabia. Utzi da, turuta zer hori. Utzi da, babolio. Beste bat hartzeko, kusiko duzue. Orain entzungo duzue, baina izugarria, Ea. Turuta kontzertua. Stop. Stop. Honi, gasolina falta zaio, Fuera, hoxe. Beste batekin. Orain bai, orain izango da, aparteko, entzuteko izango da, afinatuta, perfecto. Ja. Mesedez. Hau askotan gertatzen zaie musikari handiei, lapsus ipurdiz. Ze, Mirri, gaur ere babak janda, Ez, jo. Hau ez da babarron kontua, Txiribitoni turuta eskola ematen ari nauk. Ikasin behardik eta ni maizuena nauk eta... Arritzen naiz, Mirri. Zeberak trompeta ondo baino beto jotzen du, Entzun alduzue, baina, xeari zen jotzen. Pintxo. Aizue, mesedez, Mirri, barka, baina gezurretan ari eiz, Txiribiton, jozak zerbait polita. Nabaritzen zaizkio nik emandako eskolak, Nabaritzen zaio maizona izan duela, baina pixka bat gehiago entzun nahi niak, bai. Jozak. Ja. Begira ondo, Txiribiton. Jozak, itxoin, ja. Siniste aldut orain, Txiribiton benetan ona dela trompeta jotzen? Zer gertatu da? Begira, ondo xamar ari guen, baina gauza bat. Klasiko xamar, hemen jende gaztea zauk, Euskal Herriko etorkizuna hemen zauk, gauza modernago gobera. Ez zego kinongo arazorik. Jozak jaz pixka bat, Txiribiton. Hau ez da posible, hemen zerbait xabilek arraro, Hemen argi eta argarbi dago, Txiribitonek berak jo duela, ez aldu kondo ikusi? Ez alduzuek kondo ikusi berak jo duela dena, ez da? Ai, noski, bai. Hemen zerbait arrao xabilek, ianik baino beto jotzen dut. Txalo handi bat Txiribitonentzat!
Emaio zue beste txalo bat txiribitonik merezi du eta. Txirri, Zer? aurki, baina iruditu zait desafinatu xamarra dagoela. Bai. Turuta hori, bai. Jo desala zerbait turuta honekin beze. Turuta honekin, batekin jo, bestekin jo, ez da txiribiton? Jo leon batek ez du inongo arazorik. Ja. Jo txiribiton. Nolakoa izan da leherketa, handia? Zer dio, ze lerketa? Leherketa, bagonio, leherketa? Lerketa? Hemen ez da inongo lerketarik egon? Espa, de honek ikusi diate. Zer? Turuta barruan zuen globa nolari zen lehertzen eta lehertzen eta lehertzen. Guk ez dugu ezer ikusi. Bueno, lehertzen ez, baina Zuek zerbait ikusi aizu. duzu, Lehertzeko zorian ikusi baina potolo-potoloa. Nola zen, globoa esan duk? Ez zen ban laranja koloreko globo bat izango? Bai, hori zuen, laranja koloreko. Ez du konoko hau izango? Hau, ze! Bapo mirriga! Zer, birrin? Sí. Gustora? Sí. Zer? Ai. Zer dut orain? Ez dut ezer entzuten. Ez? Nire globoa ondatu duzu eta gainera ez dut ezer entzuten gorrutzen hauzue, sekulako gorpia. Zaudete lasai, mirrik ez du ezer graberik eta. Gorra geditu dela, lasai. Badekizuen nola kentzen zaizkion gorreziak gure mirriri? Musika pixkat entzun erazita. Eta horretarako kantatxo bat jarriko diogu, eta ikusiko duzuen nola kenduko zizkion gorreriak. Ea. Pasa egintzait. Entzuten duk, ez da? Bai, entzun du. Bai, gorreria pasa zaik, baina ire arropuzkeria zaik sekula santan joango mirri. Agur entzun diar eta nola utzi Iruñako gure lagunak agurtu gabe. Agur, presosoa! Agur deno, Iruñarrak! Lasai dena den, izan ere bagoaz gaurkoz, baino ustet hain gustora gauden leku honetatik Iruñatik hain zuzen ere ez gaituztela hola botako. Datorren astean ere, bertatik arituko gatzizkitzu aizue. Jopi! Datorren astean berriro ere, zuekin Iruñarrak! Apa, Iruña! Gora, Osasuna! Hemen utzita gura diskideak, Hemen aurretxo eta gurasoak.